Ba, dator! Ez, oraindik ez dator. Jo, Badator, badator! Kaixo, Juana Josepa, aspaldiko. Zer modu zaude, Fatu? Ni oso ondo begira, hauek dira nire lagunak, Miren eta Jon. Urte askotako Miren eta Jon, begira, hauek nire lagun txantxariak dira. Txantxibiri, Kaixo. Arantxa Kaixo. eta Antxon. Kaixo, nola ezagutu zenuen, Fatu? Duela 3 urte ezagutu nuen Senegalen, nire bidaietako batean. Ez da, Fatu? Bai, orain hemen bizinez Euskal Herrian, orain dela urte bat iritsi nintzen. Hori da, Fatuk abesti asko ezagutzen ditu. Senegalen oso kantu polita erakutsi zidan. Ikusi eta entzun nahi alduzue. Bai! Mami sera, mami kafutu miren fatuyo, si ya lano, yo le abue fatuyo, si ya lano, fatuyo, si ya lano, fatuyo, si ya lano, fatu fai fai fatu fatu clema, yo fatuyo, si ya lano. Left, right, left, bow. Left, right, left. Again. Left, keep dancing. And up, last time. Now, 1, 2, 3 with your feet. And hands in, out, in, out. Swing your arms, left hand forward, left, right. Fatuyo, si ya lano. Fatuyo, si ya lano. Fatuyo, si ya lano. Fatuyo, si ya lano. Fatu fe fe fatu fatu dilanda uyo fatuyo, si ya lano. Fatu fe fe fatu dilanda uyo fatuyo, si ya lano. Zelako kanta polita! Oso polita, eh? Zer esan nahi du hitzak? Baitza ere oso polita da. Fatuk esango digu. Hau da, abestak esaten duena. Fatuyo, si ya lano. Ni fatunez, fatu ederra. Fatu fai fai fatu fatu. Munduko gazte guztiak bezala zoriontsu naiz. Eta ziur, denen moduan hasiko naiz. Beti maiteko ditudan elefante txikiak eta jirafak sortu berriak bezala. Denek nirekin eta zurekin kantatuko dute. Kanta nirekin. Fatu saie, fatu saie. Eta ze hizkuntza da? Mandingera da. Mandingera alda Senegaleko hizkuntza? Bai, eta gehiago daude. Eta animalia asko ere badaude, ezta? Elefanteak, jirafak eta lehoiak. Nik badakit lehoien kantu bat. Entzun nahi dezue?
Begiratuko dut. Ondo begiratuko dut. Etxeko nahi? Lehoi baten bilanoa. Bien hartuko dut. Ez dut beldurrik. Zenbat lore. Aha! Itxasoa! Itxaso sakona! Itxaso sakona! Murgilduko nahi? Igeri egingo dut? Ateraka! Igerian berriz? Aterako nahi? Ipurdia lehortuko dut? Lehoi baten bilanoa. Ondien hartuko dut. Ez dut beldurrik. Begira zenbat lore. Aha. Aha. Koazuloa. Koazulo iluna. Iluna da. Sartuko nahi. Begiratuko dut. Ez da ezer ikusten. Ikutuko dut. Ondo ikutuko dut. Bibe larri. Bide asko. Bidegi. Mutulu zendoa. Letagin zarratzak. Zehoia! Korrika jarraituko dut. Itxasoan murgilduko nahi. Igeri egingo dut. Atzerako nahi. Ipurdian hartuko dut. Korrika jarraituko dut. Ikoizten egoko nahi. Etxeko nahi. Korrika jarraituko dut. Etxeko eta irekiko dut. Itxiko dut. Lehoi baten bilan indoan. Ondien hartu nahi nuen. Beldurra izan nuen. Begira zenbat lore. Aha. Aha. Oso Senegaleko bananak oso goxoak dira, baina probatu aldituzue txokolatezko bananak. Hemen duzue beharrezkoa dena txokolatezko banana goxoak prestatzeko. Lehenengo platanoa zurituko du. Ondoren, zatitu egingo dugu. Eta gero, makiltxoa sartuko diogu. Platanoak hozkailuan sartuko ditugu orain. Esan gurasoei txokolatea berotzeko gurin pixkatekin. Nik hortxe daukat prest eta banoa bila. Hemen daukat txokolatea. Orain, platanoak txokolatez estaliko ditugu.
txokolate beltza erabiliko dut. Bira batzuk emango dizkiogu platanoari. Eta platanoa txokolatez estalia dugunean, nahi dugun bezala edartuko dugu. Eta orain, jatera! Siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Siñaña, subidubidubida, siñaña, subidubidubida. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Siñaña, subidubidubida, siñaña, subidubidubida. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Siñaña, subidubidubida, siñaña, subidubidubida. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Siñaña, subidubidubida, siñaña, subidubidubida. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Oe, siñañae, siñañae, siñañae. Siñaña, subidubidubida, siñaña, subidubidubida. Jolaz eta kantu poletak egin ditugu gaur! Eta gainera, Senegaleko animaliak ezagutu ditugu! Bai, zue bezalako bazapiztiak! Badakiguk zuen jolas bat? Bai, zigizaga jolasa. Erakutsi, erakutsi! Zigizaga, zigizaga, zugea da bildurrean. Zigizaga, zigizaga, zugea da bildurrean. Kontuz ez zapaldu, salto egin airean. Zigizaga, zigizaga, zugea da bildurrean. Zigizaga, zigizaga, zugea da bildurrean. Kontuz ez zapaldu, salto egin airean. Kontuz, kontuz! Berandu egin zaigu etxera joan behar gera afaltzera. Arrazoi duzu, Fatu, guk ere afaltzera joan beharko dugu, ezta? Agur, berriz ikuste espero dut. Alaxe espero dut nik ere, Fatu. Baina joan aurretik, oparitxo bana zuentzat. Tori. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zorregatik. Agur. Agur. Agur! Agur, Banu!